Egun on guztioi. Bihar lehengo astean bezala guretzako oso egun garrantzitsua da legebiltzar honetan, oso debate importante bat emango da legebiltzarrean, guk behintzat hola bizi dugu, herritar talde batek lege proposamen bat ekarri eta defendatuko duelako Gasteizeko legebiltzarrean. Nik uste dut hori ikuspegi demokratikotik oso berri ona dela, oso pozgarria dela eta oso garrantzitsua den zerbait dela. Demokrazia parte hartzailea denean, demokratikoagoa delako, ez? Eta uste dut bizi ditugun garai hauetan, horrek bere biziko garrantzia hartzen duela, ez? Pleno garrantzitsu eta usten baiazu esaten, emozionante horretarako eta historiko horretarako 24 ordu falta direnean, badakigu gobernuak bere kontrakotasuna agertu duela, pentsiodunen mugimenduak agertutako herri ekimen legegilearen inguruan, baina ez dakigu ofizialki zer egingo duten gobernua sostengatzen duten taldeek. Eta esan behar dugu oso kezkatuak gaudela, historikoa den egoera honen aurrean, ez dutelako azaldu publikoki bere postura zein izango den. Baina, egia da, ikusitakoak ikusita, ez? Eta ezagutu ditugun posizionamenduak ezagututa gure kezka dela edo pentsatzen dugu gertatuko dena, litekena dela, justua eta beharrezkoa den debate bati, eztabaida bati, baina batez ere demokratikoa den ariketa handi bati bizkar ematea. Eta hori kezkagarria izateaz gain iruditzen zaigu dela akats larri bat. Ikuspegi demokratiko batetik akats larri bat. Ikuspegi demokratiko batetik uste dut 155.000 herritarrek gai bat eztabaidatzeko kasu honetan pentsio duinak izan ahal izateko mekanismoen inguruan eztabaidatzeko egiten diguten eskaria ezin da despejatu txosten juridiko politiko batekin. Ezin da. Herritarrei legeak proposatzeko aukera ematen zaie, hainbat muga eta zailtasun gainditu behar dituzte bide horretan, ze esan behar da, oztopoz beteriko bidea dela herri ekimen legegileen bidea, oso zaila da herri ekimen legegile bat armatzea eta antolatzea eta aurrera eramatea, bereziki gainera hemen Euskal Herrian muga gehiago dituzte herri ekimen legegileak gure konpetentzietara mugatutako planteamenduak izan behar direlako, 30.000 sinadura aurkeztu behar dira EAen, 155.000 sinaduratik gora lortu ditu pentsionisten herri ekimen legegileak, 7.000 sinadura behar dira Nafarroan, eta oztopoz beteriko bidea egin eta gero, iruditzen zaiguna edo sumatzen duguna da legebiltzarrera iritsita beste behin ere betikoa gertatuko dela, eta 155.000 herritarretik gora eztabaida bat egiteko, kasu honetan pentsio duinak izateko eztabaidari ezezkoa emango zaiola. Eta horrek partaidetzari oso leku txikia usten dio, ez? Eta uste dut horrek ikuspegi demokratiko batetik eta are gehiago, ez? Legealdi honetan desafekzioa hainbeste hitz egin danean, herritarrak politikara eta instituziogintzara gerturatzeko planteamenduak edo retorikak mahai gainean izan direnean, ikusi dugunean nola legebiltzar honetan bertan demokrazian sakontzeko ponentzia bat sustatu den eta martxan jarri den, uste dugu ulergaitza dela 155.000 herritarrek egiten diguten eskaera horri bizkar ematea, ezezko ematea. Eta gainera esango genuke pentsiodunek mahaigaineratutako eztabaida dela eztabaida justo eta pertinente bat. Azken finean, justiziazkoa da gure iritziz pentsio duinak izatea eta horren aurrean Jaurlaritzaren erantzuna ezin da juridiko politikoa izan. Pentsiodunek mahai gainean jarri duten formula izan daiteke egokia edo ez, puntu batzuak izan ditzakete beren arazoak edo ez, baino eztabaidatu beharra daukagu. Ze hori da bihar eztabaidatuko duguna. Biharko eztabaida ez da pentsiodunek mahai gainean pentsio duinak bermatzeko jarri duten formularen ingurukoa.
Bihar eztabaidatzen dana, da legebiltzarrak, men egiten dion, onartzen duen, 155.000 herritarretik gora pentsio duinak eduki ahal izateko eztabaidatzeko egiten diguten eskaerari bai ala ez esatea. Hori da eskatzen zaiguna. Bihar eztabaidatzen dena da, eztabaida honi, justua eta pertinentea den eztabaida honi, bide ematen diogun edo ez. Eta guretzako ez esatea akats handia da. Ze azkenean, herritarrek ILP bat aurkezten dutenean, mahai gainean jartzen dutena da, arazo bat eta irtenbide posible bat. Baina planteatzen dena batez ere da, eztabaida bat. Eztabaida baten beharra. Eta eztabaida horretan, elkarrekin soluzioak bilatu ahal izatea. Eta horri esango zaio ezetz, bihar sorpresarik ez baldin badago. Eta uste dut hori oso akats larria dela esan bezala. Eta esan denaren kontra, gainera, badakigu arazo badugula. Arazoa hor dago. Torre sailburuak esan zuen ez zela beharrezkoa pentsioak osatzea, baino errealitatea oso argia da eta datuak argiak dira. 20.319 pensionistek kobratzen dute SMI-a baino gutxiago, eta apenas 7%ak kobratzen dute edo jasotzen dute diru-sarrerak bermatzeko errentaren komplementoa. Eta portzentai hori jaitsi egiten da 5,77%ra emakumezkoen kasuan. Herri honetan, edo herri honen zati honetan, 168.389 pentsiodunek ez dute jasotzen 950 euro baino gehiago, eta horietatik 134.000 baino gehiago emakumezkoak dira. Baina eske gainera, kontuan eduki behar dugu, herri honen zati honetan, 78.000 personetik gora, 600 eurotik berako pentsioak dituztela. Guzti horietatik, 16.000 bakarrik jasotzen dute diru-sarrerak bermatzeko errentaren komplemento hori. Beraz, esan denaren kontra, auzi hau ez dago diru-sarrerak bermatzeko errentarekin bideratua. Uste dut, datu hauek agerian uzten dutela, neurriak hartu beharrean gaudela, eta herri ekimen legegile honek aukera paregarea eskaintzen digu, bide horretan, bide horiek, neurri horiek, pentsiodunekin batera, herritarrekin batera, definitu ahal izateko. Horregatik, esaten genuna, ez? Ikuspegi demokratiko batetik, akats larria da, herri ekimen legegile honi ezezkoa ematea, 155.000 herritarrek planteatutako eztabaida beharrari, arazo bat detektatu eta horren inguruan eztabaidatzeko eskaerari, ezin zaio ikuspegi demokratiko batetik, txosten juridiko eta politiko batekin erantzun, eta gainera, mahai gainean daukaguna da, eztabaida pertinente bat, duina den herri batek, eman behar duena ezinbestean, eta da, pentsio justuak eduki alizatea eta horretarako mekanismoak izan alizatea. Eta datuak argi erakusten dute, zentzu horretan arazo handi bat dugula. Beraz, hemendik eskaera 24 orduta gaudenean, ez daitezela tronpatu, ez daitezela okertu, eta bihar legebiltzar honek eman dezala demokraziaren inguruko ausart bat, eta eman diezaiola baiezkoa herri ekimen legegile honi. Guk behintzat, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideok horrela egingo dugu.